Agur Benur, gero arte Bonaparte. Esaten zuenetakoa baldin bazara, orain mugikorrari begiratu eta agur patata eta kaixo pepino esan beharko zenuke. Estrenatu mugikorra prezio ezin hobean Euskaltelen bezero izate hutsagatik. Samsung 5G hau adibidez, hilean euro bakar bat ordainduta 2 urtez. Eta gero estrenatu berriz pepino bat. Errefuxiatuen nazioarteko eguna dugu gaurkoa eta bezperan astelehenarekin zehar errefuxiatuekin eta zehar Euskadi elkarteek Euskal Herriko babes eta asilo eskariari buruzko azterketa sakon aurkeztu zuten. Lehenengo ondorioa da eskaera kopuruak gora egiten jarraitzen duela funtzean munduan zehar gatazkak eta hondamendiak ugaritu direlako. Hori egiaztatu ondoren, bi erakundeek datu nahiko kezkagarriak azpimarratu zituzten. Gobernuz kanpoko erakundeak kezkatuta daude Europako migrazio politikaren noraezak izan duen bilakaera ilunagatik. Izan ere, deitoratu egin dute Europako Batasunak Ukrainiako errefuxiatuei egindako harreran eta Mediterraneoa zeharkatuta iritsi diren migratzaileekin erabiltzen duen neurri bikoitza. Errefuxiatuen nazioarteko eguna den honetan, Gobernuz kanpoko erakundeek ohartarazi dute, inoiz baino errefuxiatu eta desplazatu gehiago daudela munduan. 110 milioi pertsonak ihes egin behar izan dute besteak beste, Palestinako, Sudango, Siriako edo Ukrainiako gatazketatik. Gabon, udaltzaingoak kaleko saltzaile batzuen aurka izandako jokabide arrazista salatu dute Bilbon. Herritarrek arrazakeria instituzionala eta poliziala salatu dute hain zuzen ere. Ekainaren 18an izan zen polizia agenteek mantero batzuk atxilotu zituzten Bilboko Victor kalean eta materiala konfiskatu nahi izan zieten saltzaileek eta bertan zeuden hainbat herritarrek salgaiak ezkentzeko eskatu zieten agenteei, baina ez zuten lortu. Herritarrek elkarretaratzea egin zuten atzo Bilbon manteroen alde. Eta lan gatazketan, ELA, Comisiones Obreras, LAB eta ESK sindikatuek grebara deitu dute Bizkaiko eskuhartze sozialaren sektorean. Gaur eta bihar lanuzte egunak dituzte. Urte eta erdi baino gehiago daramatzate hitzarmena berritu gabe. Hala langileak osasuna arriskuan jartzen duten eta lanbaldintzak pobretzen dituzten neurrien aurka borrokatzeko kalera atera dira. Aurreko astean izan genuen beste mahai bat, eta eman behar dituzten pasuek ez dira emoten, orduan hemen jarraitu behar dugu borrokatzen eta gure eskubiak aldarrikatzen. Gure momentue, orain arte beti gure lanean egon gara gure usuarioen aldetik bere eskubideak aldarrikatzen eta borrokatzen, eta orain da gure momentu eta gure eskubideak aldarrikatzeko eta borrokatzeko. Aurrera pasu txiki bat esan dezakegu egon dela, batez ere patronala ohartu delako ez dugula bakarrikan KPI-aren, KPI-aren gainetikan diru askatzen, salarioetaz ez gabiltzala bakarrik salarioetaz hitz egiten, baizik eta ere bai, sektorearen duintasunaz eta sektoreak hainbat aldarrikapen desberdin ditula arrisku psikosozialen inguruan adibidez, edo ez dakit osasun komplementuen inguruan adibidez. Lasarte Oriako Michelin multinazionalaren lantegian greba egin zuten atzo hitzarmen hobe bat eskatzeko. Joan den ostiralean hasi ziren lanuzteekin eta atzo egun osoko greba egin zuten alor guztietan. Labek adierazi du goizeko eta arratsaldeko txandetan grebaren erantzuna 100%koa izan dela eta beraz ekoizpena geratzea lortu zutela. Zuzendaritzak gaurko biltzeko deia egin dio enpresa batzordeari hitzarmena berritzeko proposamen berbera egin zuen zuzendaritzak bai Lasarte Oriako plantan eta baita Gasteizkoan ere. Gasteizko planta Espainiako birekin batera lantegi arteko batzorde batean dago eta joan den astearen amaieran Gasteizko langileek hitzarmena berritzeari ezetz esan bazieten ere, 3 lantegien batura baiezkoa ateratzen. Lasarte Orian enpresa batzorde propia dute eta bertako sindikatuek hasieratik esan diote ezetz hitzarmen berriari eta greban ari dira.
Eta politikan, Nafarroan, asteburuan, parlamentuaren eta udalaren osaketa egin zen, eta parlamentuan ez da ezusteko berezirik izan, eta gero abaiko Unai Ugalde izango da presidentea aurreko legealdian bezala. Leire Martínez. Dagoeneko eratu da gure gibelean dagoen Nafarroko parlamentua ezusteko handiri gabe. Izan ere, gero abaiko Unai Ugaldek errepikatu du presidentetza. Udalak eratu bezperan, eratu dira Nafarroko legebiltzarreko mahaiak. 2019an alderantziz izan zen. Gainontzeko 4 postuak ere banatu dira eta denak ezustekorik gabe. PSN-eren Ainhoa Unzu izanen da presidente ordea, eta UPN-eren Juan Luis Sánchez de Muniain bigarren presidente ordea. Lehendabiziko idazkaritzan, UPN-eren Yolanda Bañezek eskuratu du, eta bigarren aldiz EH Bilduko Mikel Zabaletak. Aipatzekoa ere, Vox eta Zurekin Nafarroa maitikat gelditu direla. Eta udalean UPN garai atera da, Iruñean eta udal herri askotan. PSNek izan du giltzarria ia bozka kopuru berdina zuten UPN eta EH Bilduren artean erabakitzeko. Leire Martínez. Eskuinaren alkateen legealdia iritsi da Iruñeko udalara eta Nafarroko herri handietara ere. PSN-eren boto zuriek eta EH Bildurekin akordiorik nahi egin ez izateak bidea erreztu dio UPN-eri eta beraz alkate makila Kristina Ibarrolak hartu du. Tuteran ere, Herriberako hiriburuan, UPN alderdiko Alejandro Tokero alkate atera da berriz ere. Lizarran UPNek irabazi du, Marta Ruiz de Aldak lortu du aginte makila. Barainainen UPNeko Maria Lekunberri heldu da irabazle, eta azkenik Eguesibarren UPNeko Surine Peñas alkate. Eta ekainaren 23tik uztailaren 3ra egingo dute Bilboko LGTBIQ+ zinema eta arte eszenikoen jaialdia. 20. urteurrena ospatzeko hainbat berrikuntza egongo dira. Jaialdia ekainaren 26an hasiko da. Me di cuenta que el guión iba por el lado de la sexualidad de las mujeres, ¿no? De las mujeres de mi comunidad. 1, B, 2, toma 1. Marca. ¡Y acción! C'est carnivore les blaireaux, non? Bof, là... Both as a woman, psychologically, as a filmmaker, all the employment discrimination that I suffered. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Ekainak 20 ditu gaur, eta horrekin batera errefuxiatuen nazioarteko eguna dugu gaurkoa. Diskriminaziorik gabeko harrera aldarrikatu dute Euskal Herriko 11 txokotan. Zehar errefuxiatuak elkarteak azpimarratu du, gizarteak harrera egiteko modua birpentsatu behar duela. Diskriminaziorik egonez dadin. Izan ere azaldu dutenez, errefuxiatuei traba eta zailtasun ugari jartzen zaizkie arlo guztietan.
Ekonomia arlora salto, Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasuneko sailburuak dei egin du eskualdeetako SP proiektu estrategikoak aktibatzeko hala, abendurako 6 hilabete falta diren honetan, Azpiazuk eskatu du Europako Batasunak 2021 eta 2023 bitarteko emandako funtzen zatirik handien erabiltzeko eta proiektuak azkartzeko atzo egin zuen agerraldia Eusko Legebiltzarrean. Agerraldi honek bete egiten du abenduaren 23ko 11/2021 legearen Euskal Autonomia Erkidegoko 2022ko ekitaldirako aurrekontu orokorrak onartzen ditunaren berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planari lotutako funtzen kudeaketari buruzko 5. kapituluan ezarritako 3 hilean behingo informazioaren baldintza. Autonomia Erkidegoi banatutako 2022.008 milioi euroetatik 1.048 esleitu zaizkio Euskadiri, ehuneko 4,77. Garapen ekonomikoa, iraunkortasuna eta ingurumena, lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioa, hezkuntza eta lana eta enplegua dira volumen handiena esleituta dutenak. Euskadik 1.657 milioi euro jaso ditu guztira. 1.048 ehuneko 73,2 Eusko Jaurlaritzaren bitartez jaso ditu eta 609 ehuneko 36,8 estatuak zuzenean kudeatzen ditu. Bestalde, suizidioaren prebentzioa indartu nahi du Eusko Jaurlaritzaren osasun sailak eta 2030 urterako pazientearen segurtasunerako estrategiaren barruan sartuko du. Osakidetzak ezarri nahi dituen neurrietako bat da, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan gertatzen diren suizidio saioen erregistro bat sortzea. Osakidetzako zuzendari Rosa Perezek eta pazientearen osasuneko eta segurtasuneko programen koordinatzaile Enrique Peirok eman dute estrategia horren berri. Goera gogorra izaten da eta gogaigarria ere, eta azkenean gaixo hauek behar dituztenak dira bidelagunak, erakundeak, osakidetza, bidelagun izatea, neurriak eta bitartekoak. Bestalde, Argiak publikoki salatu du Solway multinazionalak mehatxu egin diola elkarrizketa batengatik. Argia astekariko lantaldeak prentsaurrekoa eskaini du kazetaritza ez da delitua lelopean. Apirilean, elkarrizketa bat egin zioten Paulina Albani kazetari guatemalarrari Minin Secrets ikerketaren inguruan. Solway enpresak elkarrizketa ezabatzeko eta 15.000 euro ordaintzeko eskatu dio astekariari. Guatemalako kazetari bati Argiak egindako elkarrizketa bat ezabatzeko eta 15.000 euro ordaintzeko eskatu digu Solway Investment Group multinazionalak. Argiak ez du horrelakorik egingo eta kazetaritza independentea aldarrikatzeko baliatuko dugu erasoa. Argiak apirila amaieran elkarrizketa egin zion Guatemalako Paulina Albani kazetariari. Prentsa komunitaria edabidean kolaboratzen du Albanik eta mugarik gabe gobernuzkanpoko erakundeak gonbidatuta etorri zen Euskal Herrira. Argiarekin hitz egin zuen besteak beste, eskuartean duten ikerketa bati buruz, Mining Secrets. Nazioarteko 75 kazetari daude tartean, esaterako Suitzako RTS irrati telebista publikoko kazetariak, baita The Guardian, Le Monde eta El País egunkarietakoak ere. Eta lan arloan, ELA, Comisiones Obreras, LAF eta SK sindikatuek grebara deitu dute Bizkaiko eskuartze sozialaren sektorea, gaur eta bihar lan uztegunak dituzte.
Bizkaiko eskuhartze sozialak berrirore greba eguna du ELA, LAB, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek deituta. Maiatzean ere grebara jo zuten, baina lan hitzarmenaren negoziazioak blokeatuta jarraitzen duenez kalera atera dira berriro. Joan den astean bildu ziren patronala eta intersindikala. Aurreko astean izan genuen beste mahai bat, eta eman behar dituzten pasuek ez dira emoten, orduan hemen jarraitu behar dugu borroketzean eta gure eskubiak aldarrikatzen. Egin duten proposamen bakarrak diruari dagokionez da, bigentzia luzia eskatzen digute, 2026 arte luzatzen da hitzarmena, oso diru kupuru txikia eman dute. Eta gainera, ez dugula bakarrikan diru ataz hitz egingo, bai? Urte eta erdi baino gehiago daramate ituna berritu barik. Egungo baldintzek gainera beharginen osasuna arriskoan jartzen dituela salatzen dute, eta lan baldintzak pobretzen dituzten neurrien aurka egiten dute. Negoziazioa desblokeatzea exigitzen dute eta lan gatazkan alaber, erantzunkizuna eskatzen diote Bizkaiko Foru Aldundiari. Konturatzen zara, zure lana ez deko errekonozimendu bet. Eta, pasau dugu garai latzak, adibidez konfinamendue, eta momentu horretan bai oso beharrezkoak ginen, baina ematen dago inez. Grebara deitu dute berriro datorren asteko negoziazio mailan eragiteko. Eta korapillo askatu ezean ez dituzte lan uste gehiago baztertzen, sektorea aktibo eta langileak haserre baitaude. Aktibo dago, bai, sektorea aktibo dago, haserre dago. Nik usten de gainera sektoreak oso konstiente dela zer behar dugun, ez dela bakarrikan berriro esaten dut, ez dela bakarrikan soldata egoera, soldata egoeran inguruko eztabaida bakarrikan ez dela, baizik eta azkenengo urteetako abandonua, administrazioen abandonua. Osakidetzako garbitzaileek manifestazioa egin dute Donostian 114. greba egunean. Otsailaren 27an hasi zen Osakidetzako garbitzaileen greba, baina ELAren arabera oraindik ez dago negoziaketa mahairik. Grosen atera eta Eusko Jaurlaritzan amaitu dute, argi uzteko Eusko Jaurlaritza dela egoeraren azken erantzulea. Sindikatuaren arabera Jaurlaritzak greba eskubidearen aurka egin du, 8 ezoiko garbiketa agindu baititu. Garapen profesionalaren ordainketa eskatzen dute langileek. Eta Bizkaiko Ehungintzak akordioa sinatuko du asteazkenean, 8 urteren ostean, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek sektorearen hitzarmena eguneratzea lortu dute, eta bihar sinatuko dute Bizkaidendak eta Sekobi patronalarekin. Guztira, 43 elkartek osatzen dute Bizkaidendak patronala eta 3.400 establezimendu baino gehiago kudeatzen ditu. Akordioa 2026. urtearen amaierar arte egongo da indarrean. Eta politikan udal gobernuak eratuta batzar nagusien txanda da orain. Arabako batzar nagusiak eratu zituzten atzo goizean eta hala eraman zioten 12. legealdiari. Irma Basterra jeltzalea aukeratu dute mahaiko presidente, EAJko eta PSko batzarkide taldeen botoekin. 12. legegintzaldiko Arabako batzar nagusiak astelehen honetan eratu dira eta Irma Basterra jeltzalea presidente izendatu dute. Maiatzaren 28ko foru hauteskundeen ostean, Arabako batzar nagusiak osatu diren lehenak izan dira. Zaizkio nazioarteko gatazkak arotz egiten eta gaur eta etorkizun hurbilean erronka handiei egin beharko die aurre. Gauzak horrela, EAJren esku jarraituko du batzar nagusietako lehendakaritza. Hauteskundeetan EAJ lehenengoa izan zen, 15 batzarkide lortu zituen. EH Bilduk berriz 14 eta PSek 9. Vox alderdia bertan sartu zen batzarkide batekin. Hala ere, Voxek ez du ordezkaritza lortu mailan, beste alderdiek ordea bai. 3 bozketa egin zituzten, lehenengoan Basterrak boto gehien bildu zituen, PSeren botoak jaso zituen hain zuzen ere. EH Bilduk ere aurkeztu zuen bere hautagaia eta Elkarrekin Podemosen botoak jaso zituen. PPek zuri bozkatu zuen.
Bigarren bozketan Eba Jimenez eta Nerea Martinez PSE eta H Bildu urren ez urren presidente ordeak izendatu zituzten, eta azkenik Jose Damian García eta Miguel Garnica idazkariak izango dira. Bizkaian berriz hilaren 22an egingo dute bilkura, lurralde honetan mahaiburua gehiengo osoz aukeratzen da lehen bozketan. Inork lortu ezean bozketa errepikatuko da boto gehien dituzten bi hautagaietako bat hautatzeko, eta boto gehien jasotzen dituen pertsona hautatuko dute presidente. Aurre ikuspenen arabera, Ana Otaudi jeltzaleak jarraituko du bertan presidente izaten. Azkenik Gipuzkoan zehazteke dago batzar nagusiak eratzeko bilkura noiz egingo den. Eta Bermeoko alkatetza airean dago. Orain Asier Larrauri EH Bilduko ordezkariak dimisioa eman ostean. Koalizioak oharbidez jakinarazi duenez, Nadia Aneme Somali zerrendan bigarren aukeratu dute alkategai. Guzan plataforma independentearen ustez ordea, Xabier Ortuzar bere zerrendaburuak izan behar du alkate. Momentu honetan Bermeoko alkatetza airean dago. Izan ere, Asier Larrauri, EH Bilduko buruak dimisio eman zuen agente makila hartu eta ordu gutxira zehazki autoistripua izan eta baimendutako alkohol tasa gainditu ostean. Larrauri alkate izendatu zuten EH Bilduk eta Guzan herri plataformak akordioa lortu ostean. Maiatzaren 28ko udal hauteskundetan EAJak irabazi baitzuen 8 zinegotzi lortuta. Bermeoko Guzan plataformako kide den Xabier Ortuzarrek hartu du alkatetza behin-behinean, hau da, beste inbestidura saio bat egin arte. Baina orain ikusteke dago zer gertatzen den. EH Bilduk oharbidez adierazi duenez, Bermeoko kideek Nadia Aneme Somali zerrendako bigarrena alkategai aukeratu dute asamblea bidez. Horrez gain koalizioak esan du bi alderdiek sinatutako akordioak adierazten duena defendatuko duela. Hau da, EH Bilduko hautagaia izatea Bermeoko alkatetza izango duena. Hala ere, Gusanekoek bestelako irakurketa egin dute. Akordioaren arabera, Asier Larraurik izan behar zuen alkate, eta Asier Ortuzar independenteak alkate orde. Hori dela eta dimisioen ondoren, euren ustez, Ortuzarri dagokio aginte makila hartzea, eta ez dute beste aukerarik onartuko. Larraurik ez du oraingoz bere dimisioa ofizialki aurkeztu eta behin egiten duen honetik 10 eguneko epea dago alkate berria izendatzeko. Edonola ere, bi alderdien artean akordioa lortu ezean, alkatetza EAJak hartuko du Bermeoko udal hauteskundeak irabazi baitzituen. Bestalde, PSEek eta EAJak gobernu akordioa hitzartu dute Gasteizko udalean. Sail hauek kudeatuko ditu PSEek alkatetza, ogasuna, giza baliabideak eta kirol eta osasun arloa. Gaurkoa, egun handia du Gasteizek, ondo dakizue akordio eta hitzarmenen defendatzaile zutzua izan naizela beti. Horren bestez, pozarren nator gaur, beste hitzarmen bat aurkeztera. Gobernu akordio horri esker aurrera egiten jarraitu ahal izango dugu. Udalek funtsezkoa duten zerbait bermatzearekin batera, hiri plural batek halako baita gure Gasteiz merezi dituen egonkortasuna eta gobernu zorrotza. Gobernu anitza gara, gizarte anitz batean bizi gara, ikuspuntu desberdinekin, eta hori beti da aberesgarria. Indarrak batzen baditugu, aurrera egingo dugu eta azkarrago egingo dugu. Vaya colores que os habéis puesto. Nola eragiten dute jatorri soziolinguistikoak eta hizkuntza ideologiak gazteen hizkuntza hautuetan? Galdera hori izan dain zuzen Mondragon Unibertsitatean abiapuntu izan dutena ikasleen hizkuntza ohitura eta hautuei buruzko ikerketa egiteko eta horren inguruan hitz egiteko Nekane Arratibel Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakasle eta ikertzailea daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo Nekane. Kaixo, arratsaldeon. Ikasleek euskararen erabilerarekiko duten pertzepzioa eta euskarari aitortzen dioten balioa aztertu dituzue besteak beste. Nola eraman duzu aurrera ikerketa hori? Bueno, ikerketa aurrera eramateko arrazoi nagusiak izan dira, ikustea nola ari den aldatzen azkeneko urte hauetan uezira irakasle ikasketak egitera datozen ikasten hiztun profila.
Orduan ikusten nahi geana da, azken urte hauetan aldaketa handia gertatzen ari dela hiztun profil horietan. Duela urte batzuk hona zetorren ikaslea eta gaur egun datorren ikaslearen hiztun profil hori ezberdina da. Eta, ikusten duguna da, geroz eta euskara gutxiago egiten dutela ikasleek, erabileran badaudela aldeak, duela urte batzuk eta gaur egun. Eta nolabait, hemendik irtengo diren ikasle hauek, 4 urte barru irakasle izango diren euskal hezkuntza sisteman, bide hori edo irterako profil hori egiten laguntzeko, helburua izan da pixka bat profil horiek hobeto ezagutu nahi izatea. Eta hori izan da pixkat ikerketaren helburu nagusia. Profilei buruz hitz egin dugu, izan ere, zein izan da erabili duzuen lagina ikerketa egiteko? Bai, lagina izan dira, lehenengo mailara etorri ziren 169 ikasle, eta, gero lagin horretatik, 169 ikasle horiek galdetegi bat bete zuten, eta galdetegi horretan emandako hainbat erantzunen arabera, ondoren aukeratu genituen talde eztabaidak egiteko 3 profil ezberdinetako ikasleak. Eta 3 profil horietan guztira izan ditugu 23 bat ikasle edo talde focus group edo eztabaida talde hauetan parte hartu dutenak. Eta zeintzuk izan dira emaitzarik esanguratsuenak, izan ere esaten duzue testu inguruak, ez? Eragin zuzena daukala hizkuntza ohituretan? Bai, gu bereiztu ditugu 3 profil. Profil bat izan da, euskal elebiduna deitu dioguna, eta hauek dira euskaraz eroso aritzen direnak, eta gehienak dira etxetik euskaldunak. Bigarren profil bat identifikatu dugu, deitu dioguna elebidun pasiboa, hauek euskeraz zein gazteleraz bi hizkuntzetan aritzen dira eroso, eta 3. profil bat identifikatu duguna izan da erdal elebiduna, eta kasu honetan hauek gaztelaniaz aritzen dira eroso. Orduan, ikusi dugun, ondorio nagusienetako batzuk esan duzun bezala izan da, batetik testuinguruak badaukala eragina ikasle hauen hizkuntza ohituretan. Horrela, etxetik euskalduna dana, testuinguru euskaldunean bizi dana, eta hauek dira euskaraz eroso aritzen direnak zalantzarik gabe, hauen berezko joera euskaraz egitearena da. Aldiz ikusi dugu, etxetik eta testuinguru oso erdaldunetatik edo gaztelerazko testuinguruetatik datozen ikasleen kasuan joera gazteleraz egitearena dela, eta elebidun pasiboen kasuan testuinguruaren arabera. Testuinguruaren arabera egiten dute hautua euskaraz edo gazteleraz aritzekoa. Hori izan da ondorietako bat. Beste ondorietako bat izan da, 3 taldeetan daukatela ere euskara gaitasunaren inguruko autopertzepzio positiboa, hau da, galdetu ezkeo ea ondo moldatzen diren euskaraz, guztiek esan digute baietz, baina gero ikusi dugu behin fakultatera etorrita, eta agian beste testuinguru euskaldunago batzuk ezagutu dituztenean, ikasle horietako batzuk nolabaiteko beraien pertzepzio edo autopertzepzioetan aldaketak ere izan direla, eta agian batzuk kontzientzia hartu dutela, agian etzeukatela beraiek uste zuten bezain euskara maila ona, bai? Eta beste maitzetako bat izan da, hizkuntza euskarari ematen dioten balioa nahiko instrumentala dela bereziki euskal elebidun pasibo eta erdal elebidunen artean. Hau da, euskararen balioa nagusiki da eskolako hizkuntza izatea, eta inglesa edo gazteleraren pare beste hizkuntza bat gehiago izango litzateke, eta aldiz, hemen aldea badago euskal elebidunen kasuan, euskara bada hauentzako norberaren identitatearen eta eguneroko bizitzaren elementu garrantzitsuago bat edo. Euskal elebidunak aipatu ditugun, Nekane, galdetu nahi nizun, ikasturtean zehar, ia aldakuntzarik izan dituzten? Guk hor daukagu hizkuntza tutoretza programa bat, eta hizkuntza tutoretza programa horren helburu nagusienetako bat bada, ikasle bakoitzari ere bere beharren araberako laguntzak eskaintzea.
Orduan, adibidez, bai ikusi dugu, nagusiki erdal elebidunak diren horien kasuan, baloratzen dutela fakultatean ematen zaien laguntza bereziki beraien gaitasunean aurrera egiteko. Eta aitortzen dute fakultatean eguneroko bizitzan baina askoz ere euskara gehiago egiten dutela. Euskal elebidunei dagokienean berriz, hauek kasu askotan behintzat ez da beti horrela izaten, baina normalean euskara maila altuago bat edo gaitasun maila altuago izaten duten neurrian, hauen kasuan, agian bali izaten die euskararen egoera sozialaz kontzientzia hartzeko, testuinguru soziolinguistikoak daukan garrantziaz kontzientzia hartzeko, eta agian euskal kultur eragiletzaren inguruan ere hauekin beste mota bateko lanketa bat egiten dugu. Behin ikerketa hori guztia egin da, Nekane, ez dakit, nolako etorkizuna aurre ikusten duzu euskarari dagokionez ikasgeletan? Etorkizuna, nik esango nuke aldaketa batzuk eman behar direla hezkuntza sisteman. Eta nik uste ikerketa honetatik atera ditugun ondorioetako batzuk hori adierazten dutela. Gaur egun ikasle gehienek ez dute ezagutzen zein den euskararen errealitatea. Ezagutza soziolinguistiko oso txikia dute. Ezagutzen dute norberak bere gertukoa, bere oso herrikoa, bailarakoa, baina agian ikasle askok goizira etorri arte ez dakite euskalkiak daudenik ere. Orduan ikusten lehenengo egin beharreko lanketa bat dela, euskararen inguruko kontzientzia hori eta realitate soziolinguistikoaren inguruko kontzientzia hori lantzea. Ze ezagutzen ez da zerbait, lantzea oso zaila da. Orduan, nik uste, badaukagula hor lan bat zentzu horretan egiteko. Ezer egin ezean, ikusten ari gara, emaitzak geroz eta kaskarragoak direla, bai gaitasunari dagokionean, bai erabilerari dagokionean, eta horrek ere lotura handia dauka hizkuntzari ematen zaion balioarekin. Orduan, gazteek ikusten baldin badute euskara eskolako hizkuntza besterik ez dela, eremu sozialean, kalean, ez daukala inongo erabilerarik, hori da ikaslea jasotzen ari den mezua zentzu askotan, eta baliorik ikusi ezean, nekez erabiliko du hizkuntza hori. Nekane, espero dugu aldaketa batzuk behintzat egitea, oberantz hori bai, hemen utzi behar dugu konexioa oso interesgarria, zuen ikerketa eta mila esker gurekin egoteagatik. Zuei eskerrik asko, nahi duzuen arte. Hildo beretik, Naroa Jauregi Zuria AEK-aren hizkuntza aholkularitza zerbitzuko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Periferiako gazteek euskararekin eta euskal kulturarekin duten harremana aztertzen aritu da azken urteotan eta beren egitekoa izan da egoera ezagutu, gakoak jaso eta egoera hori zelan hobetu dezaketen ikustea. Lehenengo eta behin igual, periferia kontzeptua bai, apurtzu bete kokatzea, eta, azken aldian gai horren inguruan periferia hitza leku guztietatik agertzen da, eta, nik uste ere interpretazio ezberdinak ematen zaizkiola. Guk kontzeptu hau edo sortu genuen, proiektuaren beharrei erantzuteko, eta batez ere, gazteek euskara eta euskararen munduarekiko duten distantzia simboliko eta kognitiboa irudikatzeko moduren baten, ez? Orduan, guk kokatzen genuena zen, zentrua euskararen eta euskal kulturaren garapen mailaren kokapen altuena edo izan dezakenarekin, eta periferia, ikusten dugunez, hori lausotzen doan eremua moduan, ez? Periferia ikusten duguna da euskararen bizimunduaren zatia dela, baina batez ere gabeziarekin kokatuta dagoena, ez? Ez dakit, gero igual sakonduko dugu, baina, izan daiteke presentzia gabezia, estatus
gabezia, baliabide gabeziak, orduan, gu batez ere eremu horretan dauden horietan kokatu gara. Gazte hauek, lehen aipatu dugu, periferia holan gotata, baina, igual, pizkat ulergarriagoa izateko edo, igual errezago kokatzeko hiri ingurura jo dugu, eta gure referentzia batez ere Bilbo Handia izan da. Gazte hauek, eta Bilbo Handian dauden gazte gehienek berez euskera badakite, gazte hauek ikastetxean jaso dute batez ere hizkuntza. Eta, esan behar duguna da, behintzat gu egon garen, gauza batzu dira, gako batzu, ideia batzu, esan dudan bezala, ez da, ikerketa zientifiko bat. Baina jaso ditugun ideia horietan, edo behintzat gazteek transmititu diguten horretan, bai da, kultura eta hizkuntza eurena dela uste dutela, lotura afektibo bat mantentzen dutela, baina lotura hori badoa oso haurtzarorantza, ez? Zergatik haurtzarorantza. Berez, bai uste dugulako, erronka sozial badela, eta, maila batean, haurtzaroan aurrak euskalduntzea, ez? Eta horreko erdino importantzia badauka. Orduan, horri begira, badaude sareak, badaude estrategiak, badaude lanketa egiten da. Baina, gazte hau gero eta nagusiagoak egin ahala edo, helduen mundura sartzen direnean, harreman hori lehen aipatu duan bezala, periferiantza doa, gero eta lausoagoa da, eta orduan baliabide gutxiago dauzkate. Orduan, ez daukate horrenbesteko referenterik, ez daukate helduen munduan aritzeko behar dituzten, ez daukate gaitasunik, hizkuntza horrekin lotuta, eta zaildu egiten zaie nahikotxo. Orduan, badaukate esan dakoa, bihotzean edo emozionalki lotura hori orduan egin zutena, baina momentu honetan gero eta disfuntzionalagoa da moduren baten esateko, egunerokoan. Eta etxebizitzari dagokionez, Pirinio aldeko egoeraren berri emango digu Leire Martinez lankideak. Despopulazioa eta etxebizitza falta arazo larriak dira Nafarroako Pirineoan. Nafarroako despopulazioaren maparen arabera, 76 udalerri dira despopulazio arrisku bizian dauden udalerriak. Eta gehienak Pirineotan dira. Eta arazoa azaleratu duen gaia auritzeko herriko farmazia izan da. Bata bertzearen gibeletik heldu den ingurubarrek ekarri dute farmaziaren itxiera. Nafarroako gobernuak arazo larri honi aurre egiteko eskainitako laguntzak ez direlako nahikoa. Toma! Etxebizitzaren nauzia drama bihurliteke jende haunitzentzat, baina bizitokiaren arazoa ez da bakarrik hiriburuetako kontua. Nafarroako herri haunitz usten ari da eta aldi berean guti dira Pirineora bizitzera heltzen diren nausartak. Erraten da, etxe bizitza dela gizabanakoen eta familien egonkortasunaren eta segurtasunaren oinarria. Beraz, bizitokiri gabe, bizitza sozial eta emozional betea izatea, aski zaila da. Eta arazoa azaleratu duen gaia auritzerriko farmazia izan da. Bata bertzearen gibeletik heldu diren ingurubarrek herriko farmaziaren itxiera ekarri dutelako. Ordezkapena egiteko langileak ezbaitu inguruan etxebizitzari atxeman. Jakin dugu aurtzeko farmaziak ateak itxiko dituela, ordezko botikaria bat etorri behar zelako, baino ez du etxebizitzarik aurkitu auritzen. Eta honek azalera ekartzen digun bai auritzen eta bai Pirinio osoan daukagun arazo larrietako bat, etxebizitzaren auzia. Nafarroako despopulazioaren maparen arabera, 76 udalerri dira despopulazio arrisku bizian daudenak, eta gehienak Pirineotan dira. Geroz eta Pirinio ustuago batean, geroz eta herri ustuago batzuetan, non geroz eta etxe gehiago itxiak diren, eta gure herriak hartzen ari duten paisaia, herri itxiena den, ikusten dugu nola, hemen bizitzeko apustua egin dugun gazteok eta ona lanera datozen langileak, nola ez daukaten aukerarik etxe bizitza bat izateko, bai lan garaian, bai beraien bizi proiektua garatzeko. Hortaz, beharrezkoa da
etxe bizitza hutzen inguruko hausnarketa bat egitea, eta etxe bizitza hauek hemen bizi nahi dugunon eskura jartzea. Eta horretarako, bai udaletatik eta baita Nafarroako gobernutik baliabideak jarri behar dira egoera hau behingoz aldatzeko. Nafarroako gobernuak arazo larri honi aurre egiteko eskainitako dirulaguntzak ez dira nahikoa. Pirineotako eta Nafarroako mendebaldeko biztanleriaren dentsitatea 12 lagunekoa da kilometro karratuko, eta beraz, despopulazio arrisku bizian dagoen zonaldetzat hartzen da. Horrek gainera, Europako dirulaguntzak jasotzeko hautagai bihurtzen du. Dudari gabe, Nafarroako herrietako despopulazioaren gaia ahalik eta azkarren mahai gainean jarri behar den gaia da. Etxebizitzaren arazoa gero eta larriagoa da Hego Euskal Herrian. Etxea erosteko eta alokatzeko prezioak etengabe hazten ari dira. 2022an 1001 etxegabetze egin ziren. Besteak beste, horiek ondorioztatu ditu elako azterketa bulegoak Hego Euskal Herrian, eskubide bat merkatuaren menpe izeneko txostenean. Etxebizitzaren arazoa gero eta larriagoa da Hego Euskal Herrian. Etxea erosteko eta alokatzeko prezioak etengabe hazten dira. 2022an 1001 etxegabe egin ziren. Turistifikazioaren izurria gero eta larriagoa da, eta etxerik gabe dagoenen kopurua gero eta handiagoa da. Politika publikoek ez dutela etxebizitza eskubidetzat hartzen. Espekulazio ondasun bat izatea lehenesten dute negozioa egiteko. Beraz, politika publikoak egoera horren erantzuleak dira. Besteak beste, horiek ondorioztatu ditu elako azterketa bulegoak Hego Euskal Herrian eskubide bat merkatuaren menpe izeneko txostenak. Eta aferari aurre egiteko proposamenak ere jaso ditu sindikatuak. Eskubidea jasotzeko baldintzak zabaltzea, gaur egun beharra duen biztanleri gehiena kanpoan uzten delako, etxebizitza bat izateko eskubidea dutenei, prestazio bat emateko aukera ezabatzea. Bestalde, elako hartarazi duenez, egun Hego Euskal Herriko hiriburuetan ez dago 600 eurotik bera etxebizitza bizigarri bat alokatzeko aukerarik. Batez besteko soldataren 30% dena. Hego Euskal Herriko hiriburuak Espainiar estatuko 10 garestienen artean daude. Eta horretan, Donosti da garestiena metro kuadroko 5.000 euro gainditzen dituelarik. Egoera horrela, gazte eta migrante askorentzat emantzipatzeko aukera bakarra etxea partekatzea dela deitoratu duelak. Horrez gain, salatu du 30.000 etxebizitza daudela utzik eta bitartean jende askok ezin du emantzipatu ez da etxerik lortu ere. Etxebizitzaren erabilerari buruzko txostenaren arabera, 56.000 etxebizitza baino gehiago huts daude EAEn eta Nafarroan 24.000 etxebizitza inguru. Hutsik dauden etxebizitza guztiak alokairurako erabiliko balira, alokairuko etxebizitza parkea 137an handituko litzateke EAEn eta Nafarroan 150an handituko litzateke. Sindikatuak nabarmendu duenez gainera, etxebizitza politiken eredua aldatzea posibla da, eta Ipar Euskal Herriko alda mugimendua adibide bezala aipatu du. Bertatik aurkeztu dute tokiko elikagaiak eta baztertutako pertsonen laneratzea uztartuko dituen enpresa. Enpresak etxei eta enpresei janaria banatzeko, elikagaiak eraldatzeko eta sukaldeak eta jantokiak kudeatzeko zerbitzuak eskainiko ditu. Baditu egitasmo desberdinak martxan jarriak, lurrak erostetik, gaztei formazio ematetik eta konsumora arte, baina tartean falta zen zati garrantzitsu bat gaurtik aurrea bertatik beteko duna, ez? Soberakinak edo produkzioan egon daitezkeen produktu horiek nola transformatu kontsumoa errezagoa izan dadin, ez?
Eta Nafarroara bueltan duela urtebete Nafarroako 50 udalerri ebakuatu behar izan zituzten suteengatik. Suak 15.000 hektarea kiskali zituen Nafarroako erdialde eta herriberan eta zenbait kasutan herrien atarian bertan geratu zen sua. Urtebete pasadan Nafarroak inoizko suterik bortitzenak bizi izan zituenetik. Suteek Nafarroako erdialde eta herribera gogor kolpatu zuten. Iparretik egora 50 udalerri ebakuatu behar izan zituzten. Horien artean, Legarda, Obano, Setxauri, Girgillano edo Unseko San Martin. Suak 15.000 hektaria suntsitu zituen Nafarroan. Urtebete beranduago eta akatsetatik ikasia, herritarrek garbiketa lanak egiten dituzte auzolanean eta gainera Nafarroako gobernuak uzta biltzeko temperatura alerta ezarri du. Uzta biltze makinen txinpartak garren sorburu izan ez daitezen. Unseko San Martingo bizilagunak unkituta oraindik iazko suteak ekarri dizkigute gogora. Momentu hortan, beldurra handia ikusten duzu. Dena, ez bete eta ez da ezer ikusten, leku guztietatik zua dator, eta beldurra handia, eta orduan guztiok anteolatu genuen, traktorak ateraz, mangerak. Saiatu ginen, zuak itzaltzen, zuaitzaileak laguntzen, etxeak arriskuan zeuden. Eta, klaro, etxe bat zutan hasten bada, dena jarraian daudenez, arriskua zegoen etxe asko erretxeko, orduan, klaro. Herrigoraren laguntzaz eta herrian antolatu dituzten auzolanez, errazagoa izan da, sutearen orbana goxatzea. Zaldibarko Luizia dugu izpide orain, izan ere Arantxa Tapia Jaurlaritzako ingurumen sailburuak legebiltzarrean adierazi zuen Zaldibarko zabortegiaren lurrak bere egonkortasun mailarik baxuenean, baina egonkor daudela. Halaber, gehitu zuen momentuz ez dagoela berriz erortzeko arriskurik, baina aitortu du segurtasun maila apaldu egin dela. Testuinguru horretan, Gaizka Zabarte Zaldibar Argituko kidea izan dugu gurean, eta erantzukizuna ardezatela eskatu die erakundei. Iragan astean argitara ateratzen Zaldibarko zabortegia dagoen lurrak bere egonkortasun mailarik baxuenean daudela. Halaxe ondorioztatu du Jaurlaritzak lurzoruaren egoera aztertzeko eskatutako ikerketak. Horren aurrean Mikel Otero Bilduren legebiltzarkideak azpimarratu du premiaz inork bere gain hartzen ez duen esku hartze behar duela zabortegiak. Uda honetan euri jasak baldin badaude, udazken honetan euri jasak baldin badaude, eta epaitegiek ez badute agindu hori kubritzea, guk, zuek kasu honetan, zuen ardurapean utziko dezue hori gertatzen dela, noren erantzukizunpean. Hau, beste inork, beste erabakiak hartzen ez dituen bitartean edo hartzen ez baditu, administrazioak hartu behar ditu, eta hori zure ardura da, Tapia Andrea. Arantxa Tapia sailburuak erantzun dio alarmarik ez pizteko. Lurrak bere egonkortasun mailarik baxuenan daudela, baina egonkor. Ez gaude zerura begira. Kontrolpean daukagu sistema, inspekzioak eginez eta ziurtatuz gauzak gertatzen direnak eta gertatzen ez direnak. Bi, prozesua judizializatuta dago, epaileak tartauden daude eta fiskaltzak ere bai. Eta ez da perzibementua bakarrikan esan dizut, epailen gara jodeu eta beraiek gaina egin dute hasierako emaitza bat eman dute eta esan diogu gauzak argitzeko gehiago. Testuinguru honetan Gaizka Zabarte Zaldibar Argituko kidearekin izan gara eta kezkatuta agertu da. Tapiak esan zuen hori, baina horrek gogora ekartzen digu amildu eta berehala nola behin eta berriro esaten ziguten aire kalitatea ona zela eta gero ikusi genuen ikusitakoa. Gaineratu du txostena oso argia dela eta benetan kezkatzeko modukoa. Txostenak dioena da, egonkortasunari dagokionez, mugitzen ari da, beharrokena baino askoz gehiago, bere egonkortasun maila amildu zen unean baino txarragoa dela. Eta, horrekin nik uste dut dana esan da dagoela.
Gauzak horrela erantzukizuna har dezatela eskatu die erakundeei. Hondarribiara salto alarde ofiziala antolatzen duen alarde fundazioak konpainia misto bakar bat sor dezala eskatu du herritar talde batek nahi duten gizon emakumeen parte hartzea bermatzeko bertan. Jaizkibel konpainiak pozgarritzat hartu du albistea emakumeen parte hartzearen alde gero eta proposamen gehiago daudela ikustea. Ildo horretan lan serio bat eskatu dute. Irailaren 8an Hondarribiko alardea ospatuko da betiko legez, baina aldaketa aroan gaudela argi dago. Udal gobernuan ere aldaketak egon dira, Abotsanitz plataformak eskuratu baitu aginte makila, eta badirudi alarde parekideruntz doazen pausoak ematen ari direla hondarribiarrak. Testu inguru horretan alarde misto egiteko proposamena egin du Hondarribian herritar talde batek. Alarde ofiziala antolatzen duen erakundeak alarde fundazioak sor dezala konpainia misto bat, konpainia misto bakar bat, hala nahi duten gizon emakumeen parte hartzea bermatzeko bertan. Soldadu gisa soilik gizonezkoak onartzen zituzten alarde tradizionalean urratsak ematen hasi direla dirudi. Proposamena sinatzen duten 60 lagunen zerrendako izenak ikusita, betiko alardearen defendatzeak dira asko. Jaizkibelen kontrako protestetan nabarmendutakoak zenbait. Zaindua proposamena deitu diote eta astelenean iritsi zen hondarribitarren buzoietara. Bertan diote gatazka luze bati irtenbidea eman nahi diotela eta inplikatutako eragile guztiei eskuzabaltasunez jokatzeko deia egiten diete jarrera desberdinen arteko lotura puntu bat aurkitzeko. Lotura hori zein den, bada alarde osoan ez baizik konpainia bakarrean parte hartzak gizon eta emakumeek parez pare. Alarde idealari amore ematea eskatzen die alde guztiei, baita alarde ofizialetik kanpo gizon eta emakumez osatzen den Jaizkibel konpainiari ere. Ildo horretan Jaizkibelek pozgarritzat hartu du albistea, emakumeen parte hartzaren alde gero eta proposamen gehiago daudela ikustea. Izan ere aldarri horren defentsan 26 urte daramatzate. Elkarrizketa mahai baten aldeko eskean ere aspaldi ari direla adierazi dute, eta lan serio bat eskatu dute bide horretan. Udal berriak begionez jaso du proposamena. Gatazka honen inguruan beste eragile berri bat sortu da herrian, eta konponbidean aurrera egiteko modua ematen du. Bestalde, Gobernu Kontseiluak argi berdea eman dio gaur animalien eskubideak eta ongizatea babesteko legearen aurkako konstituzio kontrakotasunerako errekurtsoa jartzeari. Eusko Jaurlaritzaren ustez, estatuko arauak bere eskumenak urratzen ditu eta gainera, segurtasun juridikoaren printzipioa urratzen du. Hala adierazi du astearte honetan, Olatz Garamendi, Eusko Jaurlaritzako gobernantza publiko eta autogobernuko sailburuak. Gobernu Kontseiluak ere onartu duela animalien eskubideak eta ongizatea babesteko 7/2023 estatuko legearen aurkako konstituzio kontrakotasuneko errekurtsoa jartzia. Eusko Jaurlaritzaren ustez, estatuko arauak bere eskumenak urratzen ditu, eta ganera segurtasun juridikoaren printzipioa urratzen du dagokion araudia aplikatzerakoan. Noranahi ere, Eusko Jaurlaritzak baimena eman du, Estatuaren eta erkidegoaren arteko aldebiko lankidetza batzordean gai horri buruzko negoziazioa irekitzeko. Ziortza Larreategi Piztiak konpartsako kideak nabarmendu du, urteak daramatzatela animalien zapalkuntzarik gabeko festen alde borrokan, eta azpimarratu du hurrengo pausuak izan behar duela zezenketarik ez izatea. Herritarrei dei egin die hausnar dezaten beste nortasun bat eraiki behar dutela. Piztiak konpartsatik eta animalista kolektibotik urteak daramatzagu animaliarik gabeko jai herrikoien alde borrokatzen, eta larunbat honetan konkretuki Biztanlegreko zezenketen aurka manifestatu ginen. Duela urte batzuk lortu genuen zirkoek animalia basatirik sekartzea, eta uste dugu Bilbok eman beharreko hurrengo pausua dela zezenketekin amaitzea.
Hilabete barru ekingo diote iraultza txikien akanpadari Izarran uztailaren 19tik 23ra bitarte, herri mugimenduetatik eta herri mugimenduentzako antolatutako topaketa da, eta 3garrena dute aurtengo aldia. Beste hainbatetan artean, haren helburua da Euskal Herriko mugimendu sozialen artean elkartzea, horien arteko loturak egitea eta garaian garaiko gaiez eztabaidatzea. Landa eremuari eta herriko txikitasunari garrantzia eman nahi diogu. Hiritik egitaragoak deszentralizatu eta beste era batean enfokatzeko aukera emanez. Iraultza txikien akanpadaren helburua Euskal Herrian ditugun herri mugimenduen eta borroken arteko saretze bat egitea da. Eta baita gure artean ezagutzera, ematea eta elkar indartzea ere. Itako 3. edizio hau ere, Euskal Herriko borroken eta herri mugimenduaren isla izango da. Horren bestez, helduleku berrien gana jo nahi den honetan, Itako espazioa eztabaidarako baliatu nahi da. Era berean, ahotsan hitzen presentzia bermatzen saiatzea izan da gure helburuetako bat. Hitzaldiak, tailerrak, kontzertuak, jolasak, bazkalosteko tarte goxoak, auzolanak, konplizitateak eta beste hainbat izango dira akanpada honetako txinpartak. Eta feminismoaren, ekologismoaren, elikadura burujabetzaren eta antikapitalismoaren haize iraultzaileekin ausputuko ditugu besteak beste. Eta kiroletan milaka zale bildu ziren Gasteizen Alabesen igoera ospatzeko. Andra Mari Zuriaren plaza jendez gainezka zegoen astelehen arratsalde honetan. Deportibo Alavés taldea urtebeteren ondoren lehenengo mailara bueltatu da. Valentziara bidaiatu zuen taldeak Levanteren aurka lehiatzeko. 120 minutu baino gehiagoko partida izan zen. Azpimarratzekoak dira luzapen minutu horiek. Izan ere taldeak gola sartu zuen 129 minutuan, penalti bat izan zen hain zuzen ere. Gauzak horrela 2023-2024 denboraldian talde gasteiztarrak lehenengo mailan jokatuko du. Lortutako emaitzak ospatzeko astelehen honetan harrera berezia egin zaie taldeari eta jokalariei. Arratsaldeko 7etan hasi zen ospakizuna, autobus bat atera zen Menditzorrotzatik eta Gasteizko kaleak zeharkatu zituen. Jendeak autobusa jarraitu zuen Andre Mari Zuriaren plazaraino. Era berean arratsaldeko 5:00 Andre Mari Zuriaren plaza betetzen joan zen. Milaka zale bildu ziren eta abestiak, oihuak eta bufanda zuri urdinak izan ziren protagonistak. 8:00 taldea llegatu zen plazara eta harrera berezia egin zitzaien. Besteak beste aurreskua, lore eskaintza eta jokalarien aurkezpena San Miguelen balkoian. Bertan jokalariek eta entrenatzaileak eskerrak eman zizkien zalei eta igoera ospatu zuten haiekin. Festa gaueko 9:00 arte luzatu zen. Orain ospakizuna amaituta hurrengo denboraldirako taldea osatu behar dute lehenengo mailan berriz lehiatzeko. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, ETS-tasuneren gugeu garen abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian dituzuela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte. Ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, biztu dezagun benetan gu geu garena. Senaren bideak berpiztu, dramak itzali. Hortik
naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan.